Aloha lagunak! Gaurkoan musikaren munduan murgilduko gara eta errepaso bat emango diegu uda honetan abestiarik arrakastatsuenak izan direnei. Oso zaila da esatea uda hontan zein izan den gehien entzun den abestia, baina guk programa honetara abesti batzuk ekarri ditugu gure ustez arrakastatsuenak izan direlako. Alde batetik, oso urrunetik datorren banda batek modan jarri du We Not Speak Americano abestia. Ideiarik nori buruz ari naizen? Noski baiet, Yolanda Bikur banda australiarrak udako kantarik ospetsuena izan zitekeena heleratu zigun, Pan Americano. Bestalde, Eduard Mailak ere oso abesti gogora erraza ekarri digu uda honetan, Stereo Love. Ezaguna egiten zaizue? Noski baiet. Estatu Batuetatik oso abeslari bitzia ailegatu zaigu. Oso berezia batzuek zorakilo hutsa dela esango lukete. Ziur nago, denok ezagutzen duzuela Lady Gaga. Bere kanta Alejandro dantzaleku guztietan entzun dugu. Udako kanta izan zitekeen beste batek Kaliforniako nesken inguruan hitz egiten digu. Katy Perryk California Girls abestian neska eder eta gazte zinen inguruan hitz egiten digu. Oraingoan, zerrendan falta ezin zitekeen DJ batengana joko dugu. Frantsesa da, Parisen jaiotakoa eta house musika da bere berezitasuna. Badakizuen hori buruz ari naizen? Oraindik ez? Orduan, kantaren izena esango dizuen. Sexy Beats. Orain bai ezta? Bai horize. David Guetta dugu, udako artista arrakastatsuenen artean. Hurrengo kantak hala dio. Utzio zure hitzeari, ez dut berriro pentsatu nahi. Nire eskua eta bihotza dantzalekuan utzi nituen, ez dut berriro pentsatu nahi. Abesti hau, bi emakume ederren esku datorkigu, Lady Gaga eta Beyoncé. Zuzen zabiltzate, telefon dugu azken kanta. Ez dakit, udako kanta zein den erabaki duzuen, baina ziur nago dantzatzeko gogoa piztu zaizuela, ezta? Bagoaz, zuek bitartean jarraitu dantzan eta konkistatu dantzalekua. Aio!